Ongietorriak Do Yourself Iote ikastaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurkoan, ohiko Arduino programazioko funtzioak alde batetara utzi eta funtzio espezifikoak erabiltzen ikasiko dugu. Hortarako, Arduino liburutegiak instalatu eta erabiltzen ikasiko dugu. Goxatua! Nodemezeu mikrokontrolagailua C-lenguaia eratorri batean programatzen da. Eta lenguaia horrek eskaintzen dituen funtzio nagusiak erabil daitezke eragiketak egiteko. Funtzio espezifikoak egiteko ordea, norbaitek aparte eginiko funtzio liburutegiak erabili beharko ditugu. Funtzio berezien liburutegi hauek IDEan karkatu beharko dira. Ezer baino lehen IDEak funtzioak ezagutu eta egoki konpilatu ditzan. Arduino IDEaren egitura aurrez ere aipatu dugu. Beraz, adibide praktiko baten bitartez, murgilduko gara liburutegien mundu zirraragarrean. Demagun, servomotor bat bezalako elementu elektroniko bat mugitu nahi dugula node MCU baten bitartez. Oraingoz, horretarako ditugun funtzio nagusiak digital write eta analog write izango lirateke. Hurren ez hurren, irtera digitalak eta irtera analogikoak kudeatzeko funtzioak. Baliteke, hala ere, funtzio horietaz aparte, egiteko horretarako egokiagoak diren funtzioak sortuak egotea. Eta hala bada, gu funtzio hauek erabiltzeko aukera izango dugu servomotoreak errazago kontrolatu ahal izateko. Nahikoa izango da, hirugarrengo batek eginiko funtzio liburutegiak jaitsi eta instalatzearekin. Azter dezagun lehenengo servomotore baten egitura eta funtzionamentua. Eta adibide honetaz baliatuz, ikus dezagun nola egina dagoen Arduinoko liburutegi bat. Goazen bada. Servomotor bat, guk nahi dugun angelura mugi dezakegun motore bada. DC motora, engranaje erreduzio sistema, potentziometroa, eta kontrol sistema elektronikoa ditu bere egituran. Kontrol pilaren bitartez, zein angelutara joan nahi dugun esan eta kontrol sistemak DC motorra biraraziko du, potentziometroak jada handagoela esango dion arte. Ohikoenak diren servomotorrak 180 gradutako servomotorrak dira, eta 3-6 volt arteko tentsioetan funtzionatzen dute. Bere ardatzak jasan dezaketen indarparea, kilo zentimetro unitatetan ematen da. Eta zentimetro batetara zintzilik dagoen kargaren balioa emango digute. Servomotor batek gehienez 150-200 miliamperetako kontsumoa izan ohi du, 5 voltiotara. Arduinoak beraz nahiko indar dauka servomotore bat kontrolatzeko. Servomotore bat baino gehiago izan ezkero, kanpoko elikatze iturri bat edo kontrol plaka bat erabili beharko dugu. Ohikoena PCA 86-86 plaka da. Zeinak 16 servo adina kontrolatzeko ahalmena duen IBC izeneko protokolaren bitartez. Servomotorea kontrolatzeko aurrez ikusi dugun PWM funtzioa erabiltzen da. Bi dira servoak PWM bitartez kontrolatzerako garaian kontuan eduki beharko diren gaiak. Lehenengoa PWM-aren maiztasunarekin dago erlazionatua. Ikusi genuen bezala, node MCU-aren balio lehenezia 1 kilohertziotakoa da. Eta servo gehienek 50-60 hertziotako seinaleei erantzuten diete. Beraz, gure plakaren PWM maiztasuna 50 hertziotara jaitsi beharra daukagu. Eta hemen dator liburutegi espezifikoen lehen abantaila. Servo.h liburutegiak egiten du lan hau. Guretzat garden bihurtuko du barne eragiketa multzo baten bitartez PWM-aren maiztasuna jaistea. Liburutegi hau erabili ezean, PWM set clock funtzioaren bitartez geronek egin beharko genuke asignazio guztia. Bigarrena, PWM-ko lan zikloarekin dago erlazionatua. Duty cycle deiturikoak lan zikloa definitzen du, eta PWM seinale eraginkorra gordetzen duen seinale zatia adierazten dugu. Node MCU-ak lehenetsia duen duty cycle 20 milisegundotakoa da, baina servoek ongien jasaten duten duty cycle 2 eta 2,5 milisegundo artekoa da. Konbertzio hau ere servo.h liburutegiak egiten du, PWM set duty funtzioaren bitartez,
eta guretzat gardena geratzen da. Hauek dira beraz serbo.h liburutegiak kargatze soilarekin guretzat izango dituen abantailak. Bere erabilerak serboen funtzionamendua egoki eta errazago egitea bermatuko digu. Ondoren, behin serboaren hasierako konfigurazio hau ongi egin ostean, hiru funtzio nabarmen jarriko dizkigu serbo.h liburutegiak programa nagusian erabiltzeko. Serbo gure serboa. Serbo objektua definitzeko funtzioa da. Serbo funtzio honek gure serboa izeneko serbo objektua lortzen du eta serbo baten atributu guztiak ematen dizkio. Attach. Gure serboa attach. 6. Serboa zein pin digitalerara konektatuko den definitzen duen funtzioa da. Adibidean, gure serboa 6. Pinera konektatuta dagoela ikusten da. Bere barnean, pin horren PWM ezaugarri guztiak definituko ditu. Write. Gure serboa .write 80. Serboa angelu jakin batetara mugitzeko erabiltzen den funtzioa da. Adibidean, gure serboa serboa 80 gradutara mugitzeko agindua luzatzen du. Azken funtzio hau da gero gehien erabiliko duguna serboak 0 eta 180 gradu artean mugitzeko. Servomotor bat kontrolatzeko erabiliriko kode adibide bat aztertuko dugu jarraian. Ondoren luzatzen den kodea servo.h liburutegiak adibide gisaz ekartzen duen sweep for programaren kodea da. Irakor dezakezuen bezala, myservo servoa definitu eta berau 9. Pinean itxatzi ondoren 0tik 180 gradutara mugitu eta atzera 0 gradutara mugirazten duen programa da. Irudian, muntaiarako beharko dugun zirkuitu elektrikoa ikusten dugu. Positiboa, negatiboa, eta serboaren pin digitala. Lehenengo, positiboa, kable gorrira konektatuko dugu. Ondoren GND edo negatiboa, marroira. Eta azkenik serbomotorearen kablea debi pinera konektatuko dugu. Jarraian, behin eskema eginda gero, gure esketxa Arduinora igoko dugu. Guztiaren emaitza serbomotorea 0tik 180 mugitzen izan behar du. Ohar bezala, esan bira amaigabeko serbomotorrak ere badirela merkatuan. Hauen kasuan, write funtzioak 0 eta 180 arteko angelu batetara eraman beharrean abiadura konsigna ematen diek serboi. Abiadura serboetan, serboak 0 baloreari abiadura maksimoz erantzuten dio, alde batetarantz. 80 balioarekin geratu egiten da, eta 180 balioarekin beste alderantz joaten da abiadura maksimoan. Serbo hauek ere serbo.h liburutegiaz kontrola daitezke, eta oso egokiak izaten dira abiadura kontrolak egin nahi ditugun aplikazioetan, baina posizionamendu eskatza dute angelu serboek ez bezala. Behin serboaren adibidea aztertuta eta liburutegiak nola aplikatu ditzakegun ikusita, goazen liburutegiei buruzko bi berezitasun aipatzera, eta ondoren sarean ditugun liburutegirik nagusienak listaratuko ditugu. Gogoratu dezagun Arduino IDEak Library Manager bat daukala liburutegiak instalatzeko. Han aurkitzen ez dugun liburutegi oro internetetik deskargatu beharko dugu. Deskarga hau zip formatuan egiten da. Eta instalatzeko Arduino IDEak gure erabiltzaile karpetan duen Arduino Libraries karpetan deskonprimitzen da. Library Manageretik ene instalatu daiteken zuzenean zip arxiboaren esteka emanaz. Behin liburutegiak Libraries karpetan ditugunean, include liburutegiaren izena .h funtzioarekin deituko ditugu, gure esketxaren hasieran, eta presegongo gara liburutegiak dituen funtzioak erabiltzeko. Hemen sarean aurki ditzakegun liburutegi luze baten lista. IRRMote ESP8266.h infragorri mandoak erabili ahal izateko liburutegia.
sd.h, sd txartelak irakurtzeko liburtegia. Ultradist sensor.h, HDSR04 ultrasoinu sensorea erabiltzeko liburtegia. MySensorsDevelopment.h, MySensors komunitatearen funtzioak erabiltzeko liburtegia. Encoder.h, encoderrak gobernatzeko liburtegia. Adafruit Neopixel, 16 zerbotako ibize kontrolatzailea gobernatzeko liburtegia. Bones.b.h, pulsagailuei The Bones aplikatzeko funtzioak dituen liburtegia. Async MQTT Client Master.h, MQTT B0 bat kontrolatzeko liburtegia. Homi/ESP8266.h, Homi protokoloa kudeatzeko liburtegia. Firmata.h, MyOpenLab eta LabVIEW bezalako softwareekin denbora errealean komunikatzeko liburtegia. Ethernet.h, Ethernet Shieldak gobernatzeko liburtegia. LiquidCrystal.h, LCD pantailak gobernatzeko liburtegia. Wire.h, Ibize komunikazioa kudeatzeko liburtegia. DHT.h, temperatura eta humedade sentsore erabilgarri hau gobernatzeko liburutegia ikusiko dugu azkenik. Hauek dira Maker munduan gehien erabiltzen diren liburutegia, baina beste 100 utzi ditugu tinteroan. Hemen uzten dizugu liburutegi kontuan erabil dezakezuen gida luze eta zabal bat. Honekin, Arduino liburutegiak gaia amaitutat emango dugu. Saiatu eman zaizkizuen liburutegiak erabili eta zuen programetan sartzen. Agur!